Gaur irabazi dugu Arabako junior bigarren mailako liga eta geratu gara txapeldunak, beraz orain ospatzen ari dugu denboraldi osoaren eta ostean eta oso pozik gaude, ze hainbeste lan egin dugu eta orain irabazi dugu eta hori pozik. Bueno, esan Zaraube bezalako klub bat, familia bat gara, eta gaur bezalako oroitzapenak oso politak dira. Nesken partetik oso temporada oso ona egin dute eta gaur Arabako bigarren mailako txapeldunak izan dira, zorionak beraiei. Eta gure partetik ze esan dezaket. Nire lagunak, familia oso denboraldi luzea egin zaigu, gogorra egin delako, baina oso polita izan da, beraiekin batera egotea, borrokan partidu bakoitzean, eta honekin oroitzapen oso politak lortzea oso polita izan da. Eskerrik asko beraiei.